Egunon, lehenengo eta eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik. Hasteko, egin dezagun bidea ekimenaren jatorria gogora ekarri nahi dugu. Duela hilabete batzuk, aspaldian izandako manifestaziorik jendetsuenak zeharkatu zituen Bilboko kaleak. Euskal preso politikoen eskubideen aldeko urrats garrantzitsua eginen. Euskal Herrian aldi berri bat zabaltzeko eman diren urratsen artean, bere biziko garrantzia izan zuen egin dezagun urratsa ekimenak. Preso politikoei ezarritako kartzela politika ezin baita izan herri hau beti-betikoan jarraitzera kondenatzen duen esparroa. Hala aldarrikatu zuten 65.000 herritar baino gehiagok. Gehiengo sindikalak eta alderdi politiko zein eragile sozial ugarik urtarrilaren 8an. Kartzela politika erabilpen eta errepresio esparrutik atera eta ahalik eta lasterren konponbide klabeetan aldatzea. Egoerak lehengoan jarraitzen duela aski nabarmena da zoritxarrez eta bide luzea dugu egiteko Euskal Herrian demokrazia beteko egoera eraiki eta egiazko soluzioen aroa garatzearekin batera, preso eta ieslari politikoak askatasun osoz etxera itzul daitezen. Horregatik batu gara ekimen berri honetan. Presoen senide, lagun eta preso hoiekin batera, bide hau urratu nahi dugun 11 esparrutako lagunok ere. Bide hau egiazkoa izan dadin, herri oso baten konpromisoa baita espadakoa izango baita. Eta dei egin genuen, ekimen hau Euskal Herri osora eratzeko, herritarrok modu zabalean implikatu eta herri bilguneak sortzeko. Baita, mota guztietako eragile eta instituzioekin lankidetza esparruak zabaltzeko ere. Berriz ere, plaza publikora ateratzeko momentua dela pentsatzen dugu. Euskal Herrian gehiengo zabalak aldarrikaturiko borondatea eta emandako urratsak kartzela politikaren esparruan gauzatu daitezen. Berehala eta berandutzerik gabe, preso politikoei ezarritako salbuespeneko irizpideekin eta muturreko egoerekin amaituz. Biziarteko dotrina indargabetuz, gaixorik diren presoak askatuz, dispersioa eta isolamendua bezalako neurri krudelekin bukatuz, eta hiru laurdenak bete dituzten presoak askatuz. Kartzela politikak ezin du herri hau egiazko demokrazia, bake eta konponbide arora eramateko bidea oztopatzen duen esparru izaten jarraitu. Preso politikoen kolektiboa partaide saiestezina da zabalduriko aro berrian. Kartzela politika ezin da izan gatazkaren eskenatokia betikotzeko nahiaren armategia. Hartara, kolektibo honen norbanako zein kolektibo mailako eskubideak urratzea eta bere partaidetza demokratikoa galaraztea iraganera igaro behar dira lehenbailehen. Herritar orori, era guztietako eragilei, alderdi zein sindikatuei, denetariko esparruetan diharduten lagunei, ekainaren 12an urrats berri bat eman dezagun dei egiten diegu. Eguerdiko 12 Bilboko Guggenheimen hasi nahi dugun urratsa. Ekitaldi berezia izango da ondoren, eta egun osoan zehar, 11 eratan taularatuko dugu presoen eskubideen aldeko mezua, ekimen honekin bat egin dugu hainbat musikari, dantzari, bertsolari, rapero, antzezle, langile eta herritarri esker. Herritarren parte hartze zabalak garrantzi handia duelako, sarean ere horretarako baliabideak ditugu. hiruebikoitz.egindezagunbidea.info helbidea. Eskerrik asko eta datorren igandera arte.